Pentsatuet hiru emakumez osatutako musika talde bat eratzea. Women Power Trio. Aitortu bidot, hasieratik arrate kamari gasatzetik okitxie, ez da estela bat ere gustaten zan. Zure zinketaren gate Aina, ikusi duzula ma Facebookeko laguna duzula. Ba benetan nire laguna galako. Masturbazioa. Autodeterminazioa. Da. Masturbazioa, autodeterminazioa, da. Zuluak! Gokoa digeia, zatapankia. Nozko zaitez gozatu, une bat. Aire gutxi diasuna zuluakena eta hola, ibutu zai zerbaiten atarian egon gaitezkela, ez? It'll be bad, malinconia. On the point, je ne lève pas. Tristurarekin askiba, garaionak helduko dira daztu nahi du dena. Amets bat hildutela. Ba, oso gertutik bizi izan dugu beti kugutza, ez? Eta arduan, bai induten lana brutala izan da. Bai musikoentzako, bai auzoarentzako, rekalderentzako, bai bilbontzako, eta bai Euskal Herri mailan eta mundu mailan, ez? Televisión manipulación! Deo ningen elkarrizketa, izan duze nahiko lotzagarria. Banetzidan, ez ere esan, emakumeaz, tako kainaz. Ze, zei zelander? Ba, arrazia egiten, Taniakin. Taniakin, ja ikusten dut. Bai. Me jartzen dut Tania bakarrik. Nire zuloa izan intxake. Grabe dos utxistie, pues sí que vamos allá. Vale, que eso es tozado. Vaya, está, amate camarie.